Blender erabiliko dugu Oteizaren eskultura metafisiko bat egiteko, digitalki 3 dimentsiotan. Horretarako, Oteizaren eskultura baten irudia ekarriko dugu eszenara. Fitxategiaren menuan, erabiltzailearen ezarpenetan, add-ons zutabean, Import Image as Planes aktibatuta izan behar dugu eta aldaketa gordeta. Jarraian, gure karpetatik irudia ekarriko dugu eszenara. Irudia ikusteko testure klikatuko dugu. Eta eredu gisa erabiltzeko kuboaren atzera eramango dugu biratu ondoren. Biratzeko, ardatza eta angelua aukeratu behar dira. Mugitzeko berriz, gezietatik tiraka egin dezakegu. Kuboa eraldatzeko Edit Mode modua aukeratuko dugu. Plano guztiak hautaturik daudela, Subdivide klikatuko dugu plano txikiagotan zatitzeko. Eta horrela, puntu ugari izango ditugu formaren egitura marrazteko. Planoak hautatuko ditugu jarraian ezabatzeko. Hautatzeko, xaguaren eskuineko botoia erabiliko dugu, banaka hautatu ditzakegu edo Shift tekla sakatuta izan da taldeka ere. Ezabatzeko, Isa tekla zapalduko dugu. Ezabatu ondoren, puntuak elkartuko ditugu. Zuzen berriak sortuz eta zuzen berriekin plano berriak sortuko ditugu. Eskulturaren forma sortuz. Zuzenak sortzeko F tekla erabiliko dugu. 2 puntu hautatuko ditugu eta F sakatuta zuzena sortuko dugu.
Planoak sortzeko ere, zuzenak hautatu eta jarraian F tekla sakatuko dugu. Saguaren kurpila zapalduz, orbita deituriko irudimentziotako ikuspuntu mugikorra lortuko dugu, eta eskulturaren forma analizatuz zuzenketak egin ditzakegu. Bistak ere erabil daitezke forma lantzeko. Eskultura osatu dugunean, kolore berria sortuko dugu eta plano guztiei erantzi.